Duela zenbait aste, espetxean hildako Kepa de Loio zena gogora ekarriz ekin diote Ezker Abertzaleko kalera-kalera dinamikako kideek agerraldiari. Kepa de Loio adiskide eta burkide izandakoari gure aitortza eta omena. Izan dadila sakabanaketak gaur egungo espetxe politika kriminalak eragindako azken heriotza. Ondoren abiatu berri den kurtso politikorako eskaria egin die Aimar Altuna sortuko kideak gizarte eragileei. Abiatu berri den kurtso politiko honetan gauza bat eskatu nahi dugu eragile sozial, sindikal eta politikoei. Aintzat hartzeko beraien agendatan sartu dezatela Euskal Errepresiaratuen auzia. Herri honek bakea eta askatasuna merezi dituelako. Eta bakea lortzea guztion ardura denez, guztioi dagokigu elkarrekin beharrezkoak ditugun lanabesak sortzea. Helburu horiek lortzeko ezinbestekotzat jo dute, jendarte aktibatzea, uste baitute presoena ez dela Ezker Abertzalearen afera soilik eta arduraz jokatzeko eskaria egin dute. Herri honetan, gatazka politiko gogorra bizitzea egokitu zaigu. Eta horren ondorio baizik ez dira Euskal Errepresialatuak. Beraz, ez dezagun beste alde batetara begiratu. Arduraz jokatzeko unea iritsi da. Bakearen bidean asko dago egiteko. Hori dela eta premiazkoa da eragile guztien artean bide horri komun eta egoki bat eraikitzea. Helburu eta urgentziak ongi definituz. Larriki gaixo diren presoak, adinekoak, urte asko espetxean daramatenak, sakabanaketaren amaiera, eta guztiak, espetxeetatik irten daitezen plangintza integral bat osatzeko kontsentsutik eta akordiotik. Alderdi politikoen interesak alde batera utzi eta herri interesei begira jartzeko unea dela nabarmendu du Altunak, orain arteko fase politikoa modu iraunkor eta egokian isteko. Horri bultzada emateko asmoz antolatu dute irailaren 10eko manifestazioa. Guzti honi bultzada emateko, kalera-kalera dinamikatik datorren irailaren 10ean, eguerdiko ordua eta terdietan, bulebarretik abiatuko den manifestaldian, parte hartzeko deia luzatzen diogu Euskal Jendarteari. Urratxez urrats, kalera kalera, bakea eta askatasuna irabaztera.